ez dut entzuten musikia. Jentea presaka dabil ordean entzuteko, aztirik ez dauka aspaldiko garaietan, urrutiko lurraldetan, gertatutako istorioak, Txano Gorritxuren dibortzioa, Otsoaren suizidioa. Triki, trinki, triki, trikin. Ezagutzen dut gizon bat kale kantoian jarrita Entzuteko... astirik astirik ez daga Gertatutako... Ales, kantatzearena ez da zurea, Ez. Zer da zuk ondo egiten duzun, Dantza igual, Dantzen ondo egiten duzu? Probatu ezagun orduan, dantza momentua da. Dantza momentua. Bai, probatu ezazu dantzatzen. Ez que oso nervioso nago eta ezin dut. Urduri zaude? Lotxa maten dit. Baina zerbait egon barko dugu, ez dakite bizitzan ondo egiten duzuna, erakutsi berro duzu, zer da ondo egiten duzuna? Inigo diri agarrajo, igual. Inigo, etorri hona, mesedez. Opa, Inigo. Ea, erakutsi barruan daukasun guztia. Bakaje batekin. Ala, etxera. Ala, pagoaz. Eta gero badak egu trikitrizan jopen. Nolan zapaturo. Bai, Plaza betetan ibilten gara. Bi hauekin ez dago zer egin. Ez. Txakun. Tarkatan txakun. Amaitu dugu? Ondo atera da? Amaitu dugu, ez da? Jona. Ordu da guateko ja. Zer, amaitu dugu, ez? Alez, ez dugu amaitu da. Nik uste dugu, ez? Amaitu dugu, ja, ez? Agarra joan etxera? Ez! Ez, beti da, ez. Txampon baten truke. Inigo, venga. Oikoa bakarri da, handixagoa izen biko da, ez? Txampona pasatu behar duzu, txampona trukatu egin behar dugu. Hori da, ontxe bikoizu Txampona trukatu egin behar dugu, hori da. Ontxe, zartun beste bat. Txamponak trukatzen ari gara, venga. Ontxe bestera. Bai. Gaurko etekina, hori da, hau da txartu abesten dugulako, ez dago bestelako etekinik. Zer nolako gauzak egin behar diren txampon baten truke ez da? Bai, gitzen ez bi badako guz, ez da? Bueno, bai. Bueno, honegaz, ia gaurko luntza etzen baiako. Afaria. Txupatxuz pare bat da luntzako.